Urte berri on lagunak! Ez naiz naztu ez. Gaur otsailak bat eta Txinan gaur hasten da urtia, ezta? Eneko? Ega da. Hala da. Bai. Bai, eta hemen sartzen gea urtarrilak batian, Txinak otsailak batian. Zenbagarren urtian sartu gean? Badakit urtia ere aldatu iten diala. Bai, txinatar egutegiaren arabera, 4.720 urtea izango da. Zenbat urte, ezta? Baina gomengo baino sarragoak etxeat, ezta? Sarrago urte gehiago daudelako, ezta? Espero, ez? Bueno, horrexegatik, gaur gaigea eguna gozpatzen, horrexegatik etorri zaigueneko, eta gaur prestatuko deu, jiaosiak oso plater bereziak, txinakoak, ez dakit ondo ahoskatueten? Bueno, txautzi esaten da. Nola? Txautzi. Bueno, hoixe behingo deu, elkarrekin, adi lagunak. Familia txinatar askotan platerragoa faldu zuten atzo. Urtezarrari agur esan eta urte berriari ongi etorria emateko. Jaosiak ravioli moduko batzuk dira eta Enekoren laguntzarekin kozinatuko ditut. Eneko getxotarra da, erromokoa hain zuzen ere, baina aita txinatarra du. Ondo asko ezagutzen ditu Txinako ohiturak eta horiei buruzko xehetasunak emango dizkigu. Tolosako Saikin gastrobarren ere tradizio handiko platera prestatzen dute, entxaladilla saskian. Sonia Alkalaren gurasoen errezeta da eta arrakasta handia du. Pintxoa dastatzeaz gain, tabernan egiten dituzten ekintza desberdinak ere azalduko dizkigute. Gure jaosiak barruan daramaten asa bilatzera busturiara joango gara. Lurkoi baserrira. Tomasek hasten ditu modu ekologikoan bere baratzean beste 4 lagunekin batera. Bueno, Eneko, nola esaten da urte berrion txinatarrez? O txineraz, o mandarinez? Bai, mandarinez. Mandarinez. Vale, Xindian Kuaila. Xindian Kuaila. Adi lagunak, astera goaz. Kaixo lagunak, eguerdion, hementxe gaude Eneko Hu eta Josep Arginano. Ongi etorri, zer moduz? Bai, ondo. Ondo? Bai, bueno, jaosi egin goitugu, badakit igual zuk erakutsi berko dizu guri iten nik zuri berren, ezta? Bai, ikusiko dugu. Zukaldeari fina zea? Moldatzen naiz. Moldatzen zea? Bueno, baina zu etzea txinatarra, zu euskalduna zea, peto gania. Bueno, aita txinatarra du eta ama bertokoa. Bertokoa nungoa zea? Nio erromokoa. Erromokoa, bale, getxokuak, baina erromokoak dira erromokoak, Adi lagunak. Bueno, elkarrekin, jaosi egin goitugu, eta ondo pasa, nola ez? Bueno, Eneko, talagunak, garatuko izuen dundik noa ibiliko gehan, bale? Bueno, 2 motatako ingoitugu, bat, otarrainzkanak eta bestiak ingoitugu oliaskoanak. Baina lehendabizi, orea prestatu behar deu. Eta orea prestatzeko, irina erabiliko deu, ura dakau hemen, berotu ingo deu, ur berua otako jau, gatza pixkat, orea landuko deu, eta utziko deu, pixkat erreposuan, gero berdeulako luzatzeko erreposori eukitzia, bale? Gero, barruan jarriko jau, jengibre raiatua, baratzuri pikatua, oi gordinan jungoa, eta ingo deuna da asa eskaldatu. Eta sartuko dugu barruan. Oi bai, gero, oliaskoa jarriko dugu gordinikan, xibuleta jarriko dugu, sartuko ditugu sakitotan, eta ingo ditugu batzuk sartagilan, saltza pixkatekin, bale? Eta saltza hori izangoa, salda, soja, sesamo olioa, eta ardo txurila. Pixka botatzen jungo eta hori sartagilan ingo ditugu. Bestiak, otarrainzkanak, oinarri berdina eraman gau, jengibre, baratzuri eta asa eskaldatua, baino sartuko dio baratzuri freskua eta otarrainzka pusketak. Eta honekin ingo deuna da berezitasuna desberdina ingo ditugu vaporian. Nik uste hau dela modu klasikoa egiteko, ez da? Bai, klasikoa. Klasikagoa. Eta jarriko dio oinarrian azpilan, zorruak jartzeko osto bat asana eta asa horren gainean jarriko deu 2 gauzak. Azpitikan gehiegi eziteko eta 2 peatuta ez gelditzeko, bale? Eta gero hemen dakau soja eta ospina arrozana
ingoitugu bakarkan biak naztu, gero hoiek jateko, bertan untatu, eta jan alizateko, ezta? Hoi garrantzitsua izatea, ezta? Beti nun baiten untatu bihar dira, ezta? Bai, untatu behar da, bai. Bueno, zukalden zemuz moldatzez, egite aldituzu olakuak etxian? Noizan ben, bai. Etxian ben, bai? Bai, ez dira beti ondo ateratzen, baina... Bueno, seguru baiet, seguru baiet. Bueno, bi gauzain behar ditugu. Hau esiek, garbitzen junbergia eta pusketeta moztuko dugu gero, eta gero ontarraizkare bai garbitu behar ditugu, bale? Hau zure kontu? Venga. Baitu, errez esango zute, batei, kenduko jau puntxa, kenduko jau berde pixkat, aurrenengo kapa kenduko jau, eta listo, bale? Gero ingo dugu pusketetan. Venga. Bueno, hau zure kontu, eta ni hasiko naiz, oreakin hasiko naiz, prestatuta utzi behar deuta. Bueno, Vale. taldi berian, kontatu, gaur, urte berri eguna, Bai. ospatzen dezu hemen bai urte berri hau? Bueno, ez hain bezain beste, baina zeo zer bai egiten dugu. Zio, zeiten dezue, Bai. adibidez. Bueno, familiaekin bazkaldu. Batez ere. Familiakin bazkaldu, eta platera hau egoten da maiganean? Bai, beti. Beti, Bai. Egun ontako zeo oso berezia da? Bai, tradizionala da, bai. Tradizionala, baina bueno, beste Bai. egun askotan ere bai jaten da, no? Bai, Baina egun baita hontan ere. ezin du falta. Hori da. Ja, osiak, bale. Ze gehiago jartzen da egun hortan maiganean, jateko? Zer gehiago? Bai, egun bueno, berezioetan. Urte bakoitzan, gauza desberdinak. Baita etxe bakoitzia, baina bueno, egongo igual zerbaitola berezia, igual esatezu sopa bat iten da, edo postre berezion bat iten da egun hortarako, edo... Berezi ez, baina beti egoten da okel plater bat, arrain plater bat, barazkiak, denetarik. Beti egon behar da, denetarik. Vale. Ezin da zer falta. Bikain. Eta bueno, egun hontan. Bueno, han, egia esan dezu, 4.620, ez bana izan. 4.620, bai. 4.620 Ez dut zenbatu, Ez dut zenbatu, baina hori Ez dira. dut zenbatu, ez da? Bai. Eta, a ber, zeatik handa otzaiak bat eguna, eta, bueno, guk bakizu beste egun bat gaula, Bai. uste dut zuek ilargiakin jute zeatela, edo kontatu pixka. Ilargiakin doa egutegia, orduan ez da eguzkiarena bezala. Urte bakoitzean egun desberdin batean jauzen da. Urtero, egun desberdinean izatea, Hori da. urte... Bai, Bai, izan hori da urte herrilean edo txailan. Urtarrian edo txailan izatea Bai. normalian, vale. Ados. Eta bueno, gero badakite bai, animali berezi bat izaten dala urtero, ez da? Bai, bueno, 12 daude eta txandakatzen dira. Osea, 12 daude eta banatzen dira, eta 12 garrana pasatzenean, venga, vuelta bestea. Hori da. Vale, aurten ze animali da? Aurten izango da tigrea. Tigrea, vale. Zergatikan, animali bakoitzak badaka ikurren bat o berezitasunen bat edo zergatiken bat? Zergatia ez, bueno, a ber, 12ak daude. Bai, badago lako kondaira zahar bat, 12 animaliak hor zeudela, eta, bueno, eta ezkenean horoskopoa egin zuten, eta bakoitzak baditu bere ezaugarriak. Vale, eta gutxora adibidez aurten, tigria dala, ze ezaugarri dazka zer arrakpagaria izangoa, azkarra urte azkarra, edo salto azkonbilak emango ditugu, edo ze gertatuko aurten. Bueno, batek daki. Batek daki. Batek daki. Segun zein galdetzen diozun, gauza bat esango dizu. Vale, osea, ikuspuntu desberdinaka non barkoitzana orduan, ez da? Bai. Vale. Hemen eneko lana inbiar da aldi berian, ezin dira geldikan egon, vale? Esan diozu, kentzeko hemen Oia, txortena kendu, berde pixka kendu, eta aurrenengo berde. kapa kendu. Gutxiago, berde pixkate bai egotia komenia da, hemen dikan. Hortikan, oso ondo. Eta esan dezu, ere bai, bakoitza animali bat zeate orduan, segun, zuri ze animali tokatu zitzaizun izatea, osea. Neu tximinua naiz. Tximinua zea, Bai. Vale. Eta tximinuak zea adierazten du. Tximinoa? Bai. Tximinoak diren moduan. Bixiak eta saltoka eta beti txintxilika. Bai. Holan... Eta ala zea zu. Batzutan. Identifikatuta sentitzen zea orduan. Batzutan zitek. Ados. Bueno, eta zuk, noiz baita egontzea egun berezi hontan Txinan bertan? Bai, pare bat aldiz egona izan. Pare bat aldiz egontzea justu urte zarran egunian. Bai. Bai, Vale. Eta bueno, esan hango iturak eta egun hauetan itendian gauza bereziak igual ez dakit, hemen... Gabon kanta kantzatzen ditugun bezala, edo igual erregei gutunak eramaten dion bezala, antze gauza berezi itendia. Hombre, egun hau ospatzeko normalean familiarekin egiten da. Hori beti entzuten da, ez da, Pekinen edo Sangain egun hauetan, fabrika guztiak izan dira, eta jende guztia bere herria doa bueltan.
Vale. Eta, pila bat jende da. Vale. Eta orduan esaten zuen bezala, hiriburutan jende asko bizi da erriskatakuak orduan, pentsatzen dut. Eta egun hauetan, dana izten da, zenbat egun izten dira? Egun bat bakarrikan, 2 egun, astebeteko porrak, han astebete asko izangoa, ez da? Bai, aldatzen doa. Lehen 2 aste ziren jai. Vale. Oain ja uste dut, Txinan bost edo 7 egun dira. Egun, vale. Bai, eta fabrikate dena izen dituzte, eta dena gelditzen da. Eneko, badakit horre bai, azkenengo egunetan farolen jaialdia ospatzen dela, ez da? Bai, hori da, zertan datza hau, ze pasatzea berda? Bai, hori da, lehen pare bat aste zituzten jai, orain ez dute hainbeste jai, baina ospakizunak egiten dituzte. Eta bukatzeko urte berriaren ospakizuna, farolen jaialdiak izaten da. Vale, eta ze pasatzen da bertan, farolen jaialdi horietan, ze gauza topatuko ditugu? Pizten dituzte belako lamparak eta, Lampara mordo bat biztitu, eta argitasun asko egongo orduan, ez da? Bai, hori da. Vale. Eta, zu esan dezu onzea pare bat alditanan, zein da egun potentiena? Nolaz ospatzen da gau berezi hori? Badakide bai gauen ateiten dala jendia gau erdian, da ez dakizeta. Bai, orain ja bai atatzen dira. Bai, badago gabon zarra, eta bai, itetzen dira, hemen bezala gutxi gora, bera. Badago lako ohitura bat, ez dutena denek egiten, baina da gau osoa ez naturik egotea. Bai, hori gau txoriak ingo, ez da? Gau txoriak horri biliko ja guztua, ez da? Vale. Eta han adibidez, ez dakit, hemen oso tipikoa da, txampainakin, txintxinakin, matzajan, ez dakit olako ohitura ikan ere bai badakazuen. Olako ohiturarik, ez, petardoak botatzea eta hori bai. Petardoak eba bai, Bai, hori bai. Hango susiriak zer daka, desberdintasun asko emenduakin, zer dira, arkiriakin, soinuakin, antzekuak? Antzekuak, bai. Antzekuak, ez da? Bai. Eta hori ze, jendeak erosteu eta behai juten dia kalea botatzen, edo daude hemen bai festetan bezala susiri gile profesionalak eta botatzen dituzte behaien susiriak eta olakoak? Bai, iria hundietan badaude, iria kantoratuta dokoak, eta gero herri txikietan, bakoitzak bedea botatzen ditu. Bakoitzak beria, vale. Ados. Tokatu zaizu surire bai, orduan susiri botatzen ibiltzean? Botatzea ez, bakarrik ikusi. Botatzea ez, ikustea, vale. Bueno, gero badakite bai, ohitura batzu daudela, ez dakit gutunen bat ematen zaiola aurrei, eta ez dakit... Bai, horako sobre gorri bat. Bai? Diruarekin. Principios da urtea ondo azteko. Urtea ondo azteko? Eta sortea emateko, eta... Eta diru pixka beti ondo tortzea urtea ondo azteko, ez da? Bai, normalen ez dago diru askorik, baina pixka. Kopuru txikila ematea, baina post pixate bekartzeko, ez da? Hori da. Vale. Ez dakit badaudenan, ez dakit olentzero, erregiak, eta olako historiak ebai handikan. Ez. Bizar zuri iristea, edo... Txina tradizionalean ez. Oin gauza hauek internazionatzen ari dira. Vale, orduan internazionalitzen da, eta igual guain bizar zuri iristen da batzutan areaino. Batzutan, eta batzutan. Ume batzuen ondo portatzen dian antzako, bai, vale. Oso ondo. India zu hori eneko behitu, hau organikoa bota honea, eta hori intzazu pusketa txikita nola, bale. Dana hola, gutxi gora bera sentimetro batekoa, bale? Ta gutxi gora bera, Bale? Vale, nik hemen jungo naiz. Asa, leheno esan detena, pare bat ostoa hundik enduko ditut, bertan jartzeko gero azpilan, iaia batekin bildu nahikoa izango bat adana. Betu hemen bitxito daka, hori da, sano da hola. Vale, uretatik pasako dugu pixkat. Hau gero bertan jartzeko. Eta eneko, zuek adibidez, zuen etxian, zer festa montatu zenuten, zein zenuten, nola moldatzen zate hemen? Atzo, gomenzarren, normalean guk ez dugu, hemen ez dugu ospatzen, eta urte berria ospatzen dugu, bakarrik. Bai, Eta aitak esaldi opena ematen, aitak esaldi esaten, pixka gehiago, inberko dugu gauza gehiago, ez dakit, Bueno, lasaiago pasatzen du. Hola, lasaiago gotea, no? Vale. Bueno, baina gaurko egunean bai ospatzen dezu, ez da? Bai, da. Orduan hemendik hau bukatu eta korrika junbiak, gaur libratu zia baskaria prestatzia zuitzat, ez da? Bueno, etxean bai. Etxean bai, hemen ez. Onda. Bueno, utziko zen duna zerbait aurreatuta bai, ez da? Bai, claro. Vale. Bueno, eta zure aitak, beste ohitureikan mantentzen du aitak? Bueno, ez ditu ohitura asko mantentzen. Ez, Sobre gorria ematearena bai. Sobre gorria emateana bai, Hori bai. Vale.
Bueno, orduan eta gaur eman dizue sobria, atzo, segunetan ematen da zehazki. Oraindik ez. Gaur bazkaldu gaur da edo urtea aldatu eta gero, beste pertsona ikusten duzun lehen aldia. Ados. Bueno, bagoaz hemen, txirriki txarraka, gure asa jarri dugu martxan, eta bitartian jungo gea, Saiki Niru gastrotabernara, eta bertan prestatu igue, egundoko pintxua. Guazen bertara. Haupa, Joseba, ni Sonia naiz eta gaur Tolosan gaude nire taberna erakusteko. Saikin 3 gastrotaberna, aurrera. Saikin 3 gastrotaberna sortu zen orain dela 10 urte gutxi gora bera. Nire gusasok taberna hau zeukaten, beraiek jubilatu inbertzeaten, da nahi pixkat pena ematezian hau iztea. Orduan, ingenuna da hartu, dena reformatu, eta pixkat mantentzen dugu esentzia beha zana, eta modernizatu edo zer antzeko hain dugu, ez? Pixkat lokal hau 3 zati dazke, ez? Hor dago barra, hemen komedorea, eta beran dauzkeu reserbatu bat, ez? Hor dago ardo kabe bat, guri asko gustatzen zaidu ardon historioa, eta eta hor, zuk reserbatzezu urte betentzako, edo bazkari batetzako, musika hokezuzu jartzeko nahi ezuna, eta pixka kabetikan zuk hartzezu edaria. Gero gu, rekuentoa, soziedad antzeko historio bat du janaria jartze dugu, eta pixkat ibiltzezea zure kabuz. Hilero kontzertu bat ite dugu, nire anaia musikaria da, eta orduan pixkat bera hartzeitu grupoketa, eta gauza diferenteketa emateko. Gure eskaintza da pixkat denetatik egitzea, denetatik esate denontzako, ez? Dago gaztentzako, helbuntzako, eta gero pintxon arabera, badauzkeu pintxok, eta gero nire gurasok iten zuen pintxo estelar bat deitze zaiona dela ensaladian saskia. Bueno, orain jungo gara gure receta presentatzea. Irakutsiko dizegu nolakoa dan da, ze gozoa da. Osagaiak die hojaldreko saskia, maionesa, arrautza egositak, atuna, ilarrak, eta gero goran jartze zaio azeituna pikin bat. Hasiko gea arrautzakin. Arrautza hain behar deuz atitu, honekin ite deu, eta pixkat apretatzea eta pikatzea arrautza. Bueno, eta kontzertuna, denetatik dago. Lehengo maiatzan etorri ziren La Topadora. La Topadora grupo berri bat intzula bendetan ordez, nahi zuen hemen probatu eta hemen estrenatu zuen, da, oso ondo dontzen. Urrengo osagaia atuna izango da. Eta urrengoa ilarrak. Bota ingoiteu. Nire amak hasi izan iten orain dela 40 urte, eta normalen ensaladia jende guztia patata botate dio, baina honek igual ez zeukan, momentu ondan, baina ez zuen bota patata. Eta, fama hartu zuen, herria ite dugu egunero, eta hola, oso goxoa balditzean. Orain madionesa botako dugu. Nastu pixkat poliki, ez da nastu behar rola buelta ematen con cariño. Orain ja, gure zestitan jarriko dugu, eta hola ja, pintxoa bukatzen goaz. Birutita botatzen dugu gainen. Eta, azeituna zati bat. Horrela lortzen duguna da, azeituna ez bazaizu gustatzen, gure ensaladia bai, hauken du, eta ensaladia jan. Aber, Joseba, hemen daukeu pintxoa. Espero dut noizbait etortzea probatzea, eta denoi gonbidatze zaituztet, Saikin 3 gastrotabernara, Tolosa, etortzea, probatzea hau eta gure karta. Eta noizbait kontzertu batera etorri eta disfrutatu. Eskarrik asko eta agur. Ai, ama, Sonia, baina zeitxura entxaladilla horrek, Berezia eta txukuna benetan, ai, ama. Oso ondo, egia zan hemen txegaudeia gogokin horri koskeiteko. Baina, beste egun baten izan beharko. Horrela jarraitu, eta gu gurea goaz. Bueno, betu, hau, esan dugu eskaldau txiki bat emango deula. Irekiten hasi da, ingo deuna da beste minututxo bat utzi, eta segituan iragatzi ingo dugu. Bale, jun behar prestatzen, betu, bigarrengo entagazionentzako otarraizkake bai zuritu behar ditugu, bale? Orduan, sekula zuritu ezu gordinikan? Ba, ez. Egozita bai, ez da? Ba, ez da ere. Egozita ere ez? Ez daizu gustatzen jateko? Ez du. Ez, Bueno, hemen erresa da, betu, aurrena buruak endu behar diozu. Buruak enduko jau, bale? Betu, emankarri zazu emendikan zorro bat. Hola, saborrak bertara botatzen jungo gara, bale? Iten duzu buruak endu. Gero, hemendikan, sartzen diogu azalan izkinatikan horrela, 1, 2,
hiru, azken bigarrengo baino jutegea, eta danak entzen diogu. Rast. Eta gero hemen, iten diotena da, ipurdiatzean pixkito txiki bat, eta ja, oso ikan ateatzen dugu, bale? Vale. Eta horrela utziko ditugu, eta gero lauki txikitan ningo dugu bai, bale? Venga. Hori zure lana, eta nik esan bezala, hau behitu irekin digu, utziko dugu hemen, eta iragatzi ingo dugu. Zeratikan, nahi dugu ur guztiak endu, gero gainen jarri izateko. Ingo duguna, bertara karri, bertan bota, eta hau jadakau, eskaldatuta. Oso ondo. Hemen jarriko dugu, ur guztiak esan bezala, bertatikan juteko. Vale. Eta ni hasiko naiz, ere bai, bi boltxoak prestatzen, bi betegarriak iteko. Bat hemen, eta beste hemen. Bueno, eta zure ama hizkuntza euskera da, eta txinatarra biak indituzu etxian, edo... Bueno, egia esan, txinatarra ez dut, etxean ez dut inoiz egin. Ez, Eta aitakin ze hizkuntzatan hitzaitezu? Gazteleraz, normalan. Vale, esan benun euskera zitzaiten mago baita, hoi da artista, ez da? Gaztelera ziten dezu aitakin orduan. Bai. Vale. Eta nolatan ez dizu egiten txinatarraz? Beaken, bueno, hola etxian amakin erdera zitezun, eta zurekin bai, ez da? Pentsatzen dut. Hala. Zu badakizu txinatarrez hitz egiten ondo? Bai, bueno, ondo, moldatzen naiz. Moldatzen zea, eta nun ikasi ezu ba? Akademia batian, Ja nagusi nintzenean, ja hasi nintzen Vale, esan zen, ikasten, ni hemen... holako kuriositatea izan duen, eta nire kabuz. Eta aita lagunduko zizun, ez da, ikasten, bai, edo... Bueno, Gio ikasten nahi zinean txinatarrez hitz egite zizun bizkat belarri jaiteko eta dana egiteko? Itzegin ez, baina igual lagundu... Zeo zer, bai. Hemen ikasten den txinera mandarina da. Eta ni aitak egiten duena kantonesa da. Bai, Eta ze desberdintasun dago mandarinetikan kantonesara? Oso desberdinak dira? Nahiko desberdinak dira, bai. Bai, badituzte izkera desberdina da, idazkera ez da berdina. Eta gramatika ere aldetik desberdinak dira. Bai, oso desberdinak. Baina adibidez, abecedario berdina da, osea, letrak eta makili horiek eta izabitzen duzuen horiek berdinak dira. Izan daitezke berdinak, baina nik ezagutzen dudan kantonesa Hongkonekoa da. Hongkonen tradizionala biltzen dute eta Txinan simplifikatua. Orduan idazkera desberdina da. Bueno, izatez berdinak izan barko lirateke. Vale. Eta azteko nola aztezea txinatarrez hitz egiten ikasten adibidez? Lehendabizi abecerario ikasi beharko zu, eta hor kiztona izan behar du, makila gora, makila eskerra. Hori idazten bakarrik gaina izan behar du. Txinera hizkuntza oso fonetikoa da, eta tonoak bere garrantzia dute, esan nahian ere. Orduan hori da ikasten den, edo praktikatzen den lehena. Eneko, nik ulertzeko. Esan dezu ez da hola bezerari joa, tonuakin, eiz bakoitzak... Nola da zehazki, orduan nola aztezea ikasten hor? Irakurtzen ikasi nahi baduzu edo idazten, zaila izango da. Zaila izango da, simbolo bakoitzak bere esan nahia badu. Orduan ikasi behar duzu, simbolo bakoitzak. Pila bat daude, ez dakit zenbat diren. Eta inork ez dakiela zenbat diren, baina... Baina esan daiteke igual berreun simbolo? Gehiago. Bai, Bai. Oraindik erabiltzen direnak, izango dira, ez dakit, 40.000, 60.000. Eta entzinakoak hartzen badituzu ere ulertzeko, baina orain ez direnak erabiltzen, baina 1.000-tik gora. Ope, ama. Eta badu beste zailtasun bat, zuk horrako simbolo bat ikusten duzunean, ez dakizu zelan irakurtzen den. Ezin duzu jakin, norbaitek esan behar dizu zelan irakurtzen den, edo agian asmatu dezakezu, igual beste baten antza daukalako, eta agian... Ez da erreza autodidakta izatea txina eta ikasteko garaian, ez da? Ez, erreza, ez. Laguntza bihar da. Bai, bale. Ona. Bueno, ze musua zoiekin, oso ondo, ez da? Bale, betu, gauzatxo bat ingo dio, gauzatxo bat ingo dio, fin usteko, eta ingo diona da, atzean eukitzeu sabor pixkat, dala bere bizkar gainean eukitzeuna, eta baitu hemen, Hemen jartzen deu, azkenengo bigarrenan, gutxi gora era, hola iten deu barroak asartu, hemen, hola iten deu goraka, eta hemen ateratzen da telila bat, bitu honek, hemen daka, eta gutza dago, baino, aterain behar da, zezu? Eta sikina daka hor pixkat, eta ingo diuna da kendu, bale? Inberdezu, pixka barroago sartu, eta gorak atera, bale? Hori, zuretzako.
Eta hola ja, garbi utziko ditugu otarrainskak. Hemen ningo deuna da jenjerre bota batei, eta bai bestiai, eta martxan goaz, ondo. Eta bueno, aita nungoa da zehazki. Aita Hongkonetik etorri zen bai. Zenbat biztanle daude Hongkonen. Ofizial edo... Vale, osea, asko aldatzen da ofizialetik, ez ofizialera. Bueno, eske baude biztanleak, gero atxerretarakan bizi direnak, baina ez direnak biztanleak, bueno, Danan azpian, gutxura bera, zenba jende iten du bizi modua. Zazpi eta 1.000 milioi. Eta zazpi bat milioi. Zazpi eta 1.000. Zazpi eta 1.000 milioi artean. Eta bueno, zure aita, nola etorri zan honea? Zergatik handago Euskal Herrian? Bai, ba... Euskal Herrian ezagutu altzean zure amata aita? Bai, unibertsitatean, bai, hona etorri zen ikastera, eta unibertsitatean ezagutu ziren. Vale, unibertsitatea ikastea etorri zen, orduan oso gazte etorri zen, ez da? Bai, vale. 18 urtekin, besteik ez, onda. Vale, eta, bueno, zu adibidez, area jute zeanian. Bai. Zuk pentsatzen dut familia badakazula, ez da zure aitan aldetik, ez da? Bai, familian, bai. Vale, eta danak Hongkonen bizi dira? Bai, dana Hongkonen. Vale. Bertan. Bueno, hoi danan artian egia esan jende asko sartzen da, ez da, orduan? Bai. Onda, eta area jute zeanian, behaiekin 6 hizkuntza egiten dezu, guain pentsatzen deia mandarina bai, baina leheno etzenekin nian hainbeste jute zinean. Bai, normalean ingelesa. Ingelesez, dugu, baina, baitut ezagunak ez dutela ingelesez egiten. Vale. Bueno, ezatzen dira kantonesez egiten, neuk mandarinez, eta ez badugu ulertzen, idatziz. Ze idatziz, errezago da ulertzea. Bai, Bai, txineraz, Vale. Ondo. Bueno, hemen, bagoaz, bideratzen, ja nik usten dut lehenengo betegarria eta bigarrengoa, hemen txedazkau, ja baratzu ja, jengibre eta asakin prest, esan dugun bezala hausan, oinarria bilana jarriko duguna betegarria berdina. Batei, botako jo guain, xibuleta eta oliaskua, eta bestia botako jo baratzuri freskua, eta otarraizkak. Beitu eneko, otarraizka horiek ebain jazu? Bai. Leheno bezala indezu makiltxotan hola sentimetro bat antzekuak? Vale. Igual pixka txikiagoak dana, hola dana pusketetan, bertan sartzeko, bale? Txikiagoa. Bai. Bueno, eta nola bakit oso desberdina dala hango kultura eta hango jendia, baina nola elkartze zeate lagunekin, poteuak nola iten dian, parreuri atetzen zeizutan, ez da? Oso desberdina da, ez da? Bada. Han Hongkonain internazionala izan da, badago poteo egiteko aukera, baina normalean ez dut egiten. Normalean ez du egiten poteo ikan, Hori egiten dutenak atxerretarrak izaten dira, bueno, eta ni noizean behin ere. Vale. Baina normalean familiaekin gatzen nahi zenean, edo lagunekin edo, bazkaltzea guaz. Bazkaldu edo faldu, zeu jatera. Zuzenean jatetxian gelditze zeate, eta bertan zeu jan, eta tabernak eta gola ez daude poteatzeko eta gola? Bai, baina... Oso gutxi. Bai, badago lako gune berezi bat, baina... Bai, eta normalen atxerritarrentzat. Atxerritarrentzat, bale. Oso ondo, bai. Behitzako egia esan, hemendikan pentsatzen dugu, txinatarrak egoten diela lan, ez da? Eta oporra gutxi, eta lan asko, eta familia jun, da urrengo gunean lanea berriz, ez da? Baina ez da hola izango, zehazki, ez da? Ez da. Bueno, badaude lan asko egiten dutenak, baina... Leku guztitan bezala, ez da? Bueno, nik hemen hau txikitzen, behitu, zuri ingo jasuna da, ja behitu, zure bi osagaiak indezunak, berta sartu, emango izu goiaratxo bat, eta sardezka bat, eta ondo naztu dena, bale? Biak, ez da? Bai, biak sartu, bai. Eta nik hemen batagarri bota berdeto jaskua, eta ere bai nazten hasiko naiz. Bueno, eta txinatikan, ze gehiago gustatzen zaizu, botatzen dezu faltan, edo area jute zean nien esatezu, hemendik pasa bihar naiz, o hau bai bihar det, edo... Hongonetik gehien falta botatzen dudana, janaria da. Janaria? Bai, janaria... Bai, txinatarra o kantonesa, bueno... Eta zer dak janari horietatik gauzak berezitasun gehiena dakaena o gehien gustatzen zaizuna? Gehien gustatzen zaitan. Sopak edo gixuak edo... Ez badago, lako txerri berezi bat, kantonesa dena. Bai? Zera, espezie askokin, asko gixauta edo nola da hori? Bai, da pizka bat... Bai, berezia. Berezia, Bai, zabore berezia da. Bai. Ingo deuna da, baitu, ikutu txiki bat emateko, bai. Botako jo danei soja pixka barruan, bale? Eta ondo naztuko dugu, azpian baratzuli pikatu asko sekan, eta dana ondo nazteko. Eta esan dintzuten bezala, soja tanto botako jo barruan, txeak, honei ere bai,
soja asko jaten da, ez da? Nahiko, bai. Nahiko, ez da? Bueno, eta sesamo olioa nire hainbeste gustatzen zaitela, botako diot pixkat. Horrelaxe. Eta horrelaxe. Eta hemen txegalditu gogea, bi betegarri hauek oso ondo nahaztutzen, eta bitartean jungo gea, lurkoi baserrira. Eta han indigue, asa, ikusiko dugu, asa nola ikosten duten. Kaixo Joseba, ni Tomas Neok, lurkoi baserrian gaudek, Busturin, trikuarri honen aurren, hau gure basarrintzeok, eta bain balatza joango baitu, azak eta ikustea. Bueno, lurkoi baserriko hasierea, oendala 32 urte izan zen, Aitiamak Manolo Agapi izan ziren, 5 lagun gara, Josu, Albert, Robert, Iñakitani. Nekazaritza ekologikoa egiten dugu, etxe eta hotzadak ematen ditugu, Martizenan edo ematen dugu Bilbao aldea, Getxo Algorta, Mungi aldea, eta osteunetan Busturi aldea egiten dugu, hasi Gernikatio eta Bermeraino dana. Hau WhatsApp bidez egiten dugu, prestatu eta eramaten dugu etxetara. Bueno, hemen gaude, azakin, azaok agostu erdi bukaeran aldatutako dira, txandak aldauta daude, pixka riegoa zaitu, pulgoiak eta ez daude jotzen ez du beste munduko arazorik, eta guain okendu beharra dago. Esaten dute azak, Amalurraren gainen, 4.000 urte damartzela, Egipton, da Grezialden sortutako handi etorritakok, 12. gizaldin Iberiarrea todimentioan, eta orduan kruzifera familiko txuk, bai brokoli, bai azalora, lombarda de baseok. Udazken neguko barazkie da, udaberriko barietateke badaude, baina normalki negun jaten da gehien bat. Hau azak izkurra da, baina barietate pilo badaude. Bai lisoa, bai bihotz itxuraduna, gorria, lombarda esaten zaiona. Da Euskal Herri mailan ondo saltzen den gauza bada. Aurten usta politia izan da, orduan ez dauke jatzerik. Baina erditi irikiko dizuet ikusteko nolakoa dan. Elegantea da, zuri-zurie, eta da oso goxoa jateko. Nola zurie askoz gehiago dan, horre beti eostekon, generalki hori da gehiena ematen diona. Osasunentzako oso ona ditu, bai estomago arazo daukina, jugon janda, ehantzakin txukurut edo egintzeikek, hori hemen ez da asko zehatzen, baina alemanantzako gauza berezi bada, magnesioa dik, potasioa de bai, vitamina C, D, B3 bai, eta antzinan, itxasoa ematen menuan, eskorbutok ez atakatzeko, hau jaten mentzien. Tumorrak eta dauzken jendentzako oso nadek, da jantzaike, bai eosita, bai indoaba batzukin, edo patatakin, babakin, da gordineko bai, noski. Zati txikarrak egin, da vegetarionentzako gu ez dela, oso ondo etortzen ditu. Bueno, Joseba, hemen gelditzen gala lurkoi lurdeian, aber aza ederra gustatzen zazun, eta zure etxean zauden edezunen, etorri. Agur! Ona, Tomas, oidek asa dazkasunak, eharrak, txugun-txugunak, gorrak, ondo hasita eta notate fundamento ondila dola, baserri hortan. Oso ona. Horrela jarraitu, beti bezala esate izutena ekoizle da nahi, guri olako osagai goxuak iten, guk ondo janal izateko. Eskerrik asko. Bueno, jarraituko dugu, hemen egon naiz jabeitu, ogitxuak edo jaoz, eski ez nahiz atrebitzen zure onda aurrian ahoskatzen. Jaoz nola zia? Jauzi. Jauzi, oida, jauziak. Hemen inditu 6, beste pare bat ingoitut, eta juntzaite ja betetzen, ja, bale? Pare bat, ingozu barruan jarri, osagaiak, ez gehiagi, bestela itxiko deu, ezingo deu ondo itxi, eta hobeto da bakoitzetik pixkat euki, eta gero izteko, nik uste zu jakingo zula teknika, ez da? Nik erakutsi behar dizut. Igual erakusten nahi dazko. Bai, Bueno, bat ingo deu elkarrekin, bale? Bueno, nik hemen ingotena, bitu, ja, ondo reposatu da, masa, ja fin-fina dao, eta iten deuna da pusketa moztu, hemen txe, hartoirin pixkat botatzen diot, ez pehatzeko, eta juten naiz, luxatzen. Kusten bat ola gehiagi
zulo hauek ateatzen zaizkola, gainean jartziot, Gainean, bildurri gabe, edo gehiago luzatu, eta hori moztu. Vale, behitu, nahi nahi ziten luzatu, eta fin ibili beharko gainean, ez gendu moztu beharko baino, gu pixkat borobilak bikainak izateko, indetena da, mozgailu bat ekarri, eta geho moztu. Eta geho, sobratzen zaigun masakin, berriro iten didu beste bola bat, eta berrera biliten dugu. Eta, bueno, hemen txinatar asko dago, eta ez dakit, janari berezia da, eta ez dakit txinan badaon janari euskaldunak, edo ez dakit nun besteko janariako jatetxe kanpokotarrak eta ere bai ongo diala, pentsatzen dut, ez da? Zeintzuk daka exitua? Segun zein herri zauden, claro, Txina handia da, baina ni Hong Kong ezautzen dudala, han denetarik dago. Denetarik dago. Nahi duzun... Hain hiriburu handi batian, ez da? Bai. Baina adibidez, badaude jatetxe euskaldunak? Badeo, baten bat, ez da? Uste dut baten bat badagoela, bai. Bai, ez da, txuletak da, ematen dituela, bai. ze ona. Bale, eta hemengo janari txinatarrak, hemengo jatetxe txinatarrak, badaka eser ikusia hango jatetxekin separria teatzen zaizuta dana, Bueno, nik ikusi dudanarekin, antza handirik ez dauka. Antza handirik ez daka, Zertan ikusten dezu ez dakala antzak gehiena, o zertan ikusten dezu iten duela? Ez dakit, ez berdina, da, txinatar tradizional batean, bueno, hemengo, txinatar tradizional batean aurkitze dituzun platerrak, ez dituzu aurkitu. Ez, Ez dira existitzen ere. Ez dira existitu deiten, Ai ama, mekatxila amar. Ia hobetu ez banun galdetu, Ia ama. Bueno, hau etxek listo, nik usten eta hauiak gordetuko dula aurreko kiteko, eta bueno, bat betetzeko, adibidez, guk iten deun bezala, ez dakita inondoetu betu. Hau guantxe luzatu eta beti, hobeto da aurrena luzatu ezuna hartzia, pixkat reposo gehiago ukitzeu eta errexago luzatzen da. Gu iten deuna da, betu, hartu, osagaiak. Beti esan dizutena, gehiegi gabe, Kutxikin, hobeto, hori ingoet, eta guen, hori asko pusketa basartuko gehiago, eta guko laiten dugu. Hartu ura pixkat, eta iten diuna da, hasteko eta behin, ondo pegatzeko. Bigatzakin hartu, eta bueltan ura eman. Horrela, eta hola, horea iten da, pixkat lehortu deuna guain irinakin, ez dala hain ondo pegatzen, honekin lortzen dugu ondo pegatzia. Eta gero iten dugu, hau esek, hola jarri, luxian pixkat, eta hola in, hartu, eta okertu, eta zanpatu. Eta bere iten dugu, hartu okertu, eta pixkat okertu. Zanpatu eta okertu. Zanpatu eta okertu. Batzuk, ikustituzu telebistan nola iteguen txinatarra prosina txiki, horiek bai iten duela ondo, Bai, eta hola, zanpatu eta okertu. Eta batzutan, horrela ere bai. Txandaka bat honea, beste honea, beste honea, beste honea, beste honea, beste honea. Hola iten deunian danak, notatzen da nik egegi ez ditutela iten, Baina, bueno, hola indeu zorrotxua, eta ingoi dugu, bai, era batekoak eta bestekoak. Bueno, eta itxingo dugu hain behintzat zure eguneroko bizitza hemen Euskal Herrian, zaki zerta dedikatzezean, zein da zure ogibidia? Bueno, programatzen moduan dabil lanean. Vale, ona. Eta programazio munduan iten dezu lana, eta mandarin ikasi zenune bai programazioetan, eta egia esan hango historietan da hobeto jakiteko, edo ikasi zenun bakarrikan nahi zenulako jakin? Ikasi nuen jakite harren. Jakite harren, ez da? Bai. Vale, orduan laneako ez dizu... Bueno, gero, zeo zer lagunduko zidan, suparazen dut, gure lanean txinarekin tratu egiten dugulako. Vale. Orduan beti tortzeo... Ondo dator, baina ez da... Ez nuen horregatik ikasi. Vale, bueno, eta hori, zure egunerokotasunean, ze gustatzen zaizu itia? Zein da zure hobbiak, ze kirol iten dezu, edo sinia gustatzen zaizu, ez dakit? Sinia eta hori gustatzen zait, hori lagunekin ibiltzea, medira joatea eta, normalean sakean aritzen naiz. Sakian aritzezea, Ona, eta baino profesionalki, o txapelketetan da dana, edo hobbi bezala? Hobbi bezala, txapelketetan eta, baina ez profesionalki ez. Vale, eta ze txapelketetan ibili izan zea? Bakit sarien bat nahiko potente irabazi izan dezula, ez da? Bai, oin dela... Beto. Oin dela urte asko ireki internazional bat irabazin duen. Bai,
Eta nun izan zan, txapelketa hori? Hori Erandion. Erandion, Bai. Internazionala, Bai. Bueno, eta hori irabazi ostian, tokatu zitzaizun gero jutia beste Ez hor gatu nintzen. hor gatu zinean, Bai. Eta hori, normalean, liga joz gazten dut. Vale. Taldeka. Eta hau dana nola ikasten, zure buruz, o eskola badakazue, edo bakit irakasten eba ibiltze zela jendia isakian, ez da? Bai, eskola badau, hor klubean, badaukagu. Santurtzi saketaldean nabil jolasten. Vale, Santurtzi zaket aldea. Hori da, bai. Eta badugu hor eskola eta hori gume pila bat daude hor ikasten. Umiak bai, egia esan, bitu, nire semia 7 urte dazka, eta ikaragirri gustatzen zaio sakian jolastea. Bai, zuk noiz ustezu dala edade ona ja olako elkarte baten hartzeko, eta ja, alko gendun eraman ja. Bai, osea, bai. Beak eskatzen du, gustatzen zaio pilo, hori bai, galtzia etzaio bate gustatzen. Zaio gustatzen, Bueno, ona da hori. Hori ona da, ez da? Hola, gehiago ikasiko irabazteko. Beitu, bi hauek geota txukun atea zaizkit, bani joa pixkanaka. Bueno, hauek ingoitugu hemen vaporian, eta jarriko ditugu bestiak sartaginan, eta hasiko gea sartaginan egiten. Hauek gero jarraituko dugu egiten, Ez dugu alperri galduko gukindako lan guztia. Vale, eta lau horiek, esan dugun bezala, sartaian ingoitugu. Sartaia jarriko dugu hemen, eta botako diguna da, olio tanto bat, azte bota behin, sesamo olioa, vale. Eta gero botako ditugu ja, lau hau ese barroa. Imiar deuna da, betu horirek ordeko ditut, eta bio egin goitugu naztu esan dugun bezala elkartzeko gero untatu ahal izateko, bale? Ni uste mentxe, bertara bota bilak, eta listo dutzi, bale? Hoi zure kontu, bale? Bueno, hemen txedazkau, ikusi zuen bezala, desberdintazu zango da, hauek ingo diala hemen, oliotan, eta gio botako dio guain soja pixkat, eta ardo txurillare bai, eta onjikan dago hemen runruneatzen ipixka buruan eneko, esan dezula, enengo txinatar jatetxetan emateula ez gaudela txinan. Bai. Eta baina zuk badakazu hemen igual jatetxen bate ongo da, hola, potente txinatar janaria iteula eta berta guztari zaizula jutia, ez da? Bai. Bai, hain gero eta holako jatetxe gehiago daude, hango janariaekin zer ikusi handiagoa dutenak. Bai, oilotik gutxienez. Eta baten batola esateko guri aurratzeko Bilbon adibidez juten zeanian txinatar batera, zein da gehien gustatzen zaizuna? Gehien gustatzen zaizuna, normalean León de Olora, joten naiz. Vale, ona. Eta ze eskatzen dezu bertan jote zeanian? Ze gustatzen zaizu baten? baten? Menua, badago menu, lau pertsonentzako edo bost, seguntzemakoa zen, eta nahiko ondo dago. Normalean, gero goze geratzen bagara, zeu zer gehiago eskatu, baina normalean ondo dago. Eta adibidez, zure familikoak etorri izan aldia honea, zuen bisitan? Edo lagunen bat, edo... Ona ez, Bartzelonan egon dira pare bat alditan. Bartzelonan bai. Eta behaiek gure kulturatikan zerrekin txunditzen dia gehiena, zerrek harritzen dio gehien? Tabernak. Tabernak, tabernak, bai, Bai. Ze ona. Bueno, hemen nahi geha, bukatzen. Hoi esan bezala bai, naztu, bilak bota osoikan, eta listo. Hau ere, ia bukatzen nahi da, Hauek 6 minutuan edo hola iten dia, Orduan, nik usten dut itxoingo deula 2 minutu, hauek pixkat erregostia eta hoiek bukatzeko iteko, eta segituan gatoz plateraratzea. Bueno, lagunak, hemen txedakau, betu ze itxura, ze karamelo batea zaigun, pixkat salda gehiago botako jotoidana ondo ateratzeko, eta hau txedakau, listo. Ateako dugu hau, eta bukatzen nahi zaigu zaigu, Eneko bakizu nera nahi zarran tokalioa zehala, no? Eneko izena du nera nahi zarrenak. Ni baino 10 urte zagarrago da, ni uste zuetzea la hain zarra, pixka gazteago zea, ez da? Zemat urte dakazu? 51 bat, vale. Bueno, a ber, gustatzen zaizu nindeuna, eta a ber, zure aitai gustatzen zaio nindeuna, Garrantzitsua, beitu, hemen txedazkau. Hau ez erretzia. Vale, ingo deuna da, beitu, ja hola xeutziko deu zue itxalita. Bamba, oso ondo. Bueno, eta txinatarrez, nola esatea arratzalde ona pasa, lagunak, edo agurt eta biharra arte. Ni bi pare bat gauza bakarri askit esaten txinatarrez bat. Nere Andria ondartzan dago. Kontxan. Eta beste bat gaur ez naiz garbitu. Txintxanpo.
Ez dakit beste zerrez. Ai ama, barkatu, Ai ama. Bueno, eta bueno, zuk nola esatea adibidez agur eta bihar arte lagunak? Agur, txaitxen. Txaitxen eta... Txaitxen. Vale. Beitu hau eseme jungein deun, Bai. Vale. Bueno, hemen txe, jarriko deu. Azkenengo haure. Hemen txe. Eta karamelo hau pena matit hemen ustia. Pixka batako jotola gainetikan. Ai ama, zer reduzio prestatu deun hemen. Bueno, indau, gaurkoan eharra. Bueno, eneko, azteko eta behin. Eskerrik asko etortzegatikan, hore bat irekin egotia, eta hemen txedakau, gaurko errezeta, elkarrekin indeuna, eta txon-txan, nola esan dezu? Txaitxen. Txaitxen, alderatzi, txaitxen lagunak. Ondo pasa, eta ez pasa, bezarkadak eta bihar arte. Agur.